Vamos a dar el siguiente paso. Vamos a ver si somos capaces de acercarnos a otra lectura, a otro conocimiento en esta ocasión más científico, más académico. Y esa es la aportación que va a hacernos la Universidad del País Vasco a través de Merche Larrañaga. Merche, ¿ahorrera? Es que ricas Merche. Hasta Digo, en ere. Honetan guztia maiz subjektibitatean gelditzen diren aspektu horiek nola landu daitezken beste ikuspegi batetik. Eta oso ikuspegi aberatsa eta esperimentatua da zalentzerik gabe, urte asko dara gai hauen inguruan ikerketa egiten, eta gainera baita ere gai honen inguruan ardurarekin Euskal Herriko Unibertsitatean. Beraz, ikerketa horren berri ematea da ondoren eskatuko dizuguna, mertxen mila mila esker, eta aurrera. Arratsaldeon guztioi eta eskerrik asko. E, bueno, ba nik azalduko dut piska bat e, egiten ari garen lana, e, diputazioarekin, e, Foru Gipuzkoako Foru Aldundiarekin batera. E, gure lana, bueno, ba parte hartzen dugu batez ere e, lau irakaslek, e, Ekonomia aplikatua bat zaieko lau irakaslek, Madridutzela Kal, Jolanda Jubeto Elena Martínez eta eta neuk. E, gure lanak hiru ardatz nagusi ditu, e, alde batetik analisi sektoriala, Gipuzkoako analisi sektoriala eta enpresen analisia egitea, bigarrena desberdintasun ekonomikoen argazki bat e, egitea, e, gipuzkun oinarritutan oski, eta irugarren ardatza erantzukide E, bueno, gaur goizean ere komentatu du Teresak eta eta bar, e, bueno, ba, hemen honen onen desberdintasunen atzean eta beti dago denboraren erabilera e, diferentea. Eta gero, ba, ezin dugu aztu ez ere, ba, krisi kontestu baten gaudela, eta eta ber, ber, beraz ba arrisku bat dagoela ba ba desberdintasunak hunditzeko edo e, jeisteko baino berantza jeisteko arriskua ere bai, ezta. E, bueno, e, analisi sektorialari dagokionez, e, ba azpimarratuko genuke aldugun neurrian egin dugu baita ere ba e, Europara jo eta Holan eta bueno, ba, berezitasuna ezaguna dena hemen ba, industriaren pisua ba, bereziki altua dala ez e, bata, Europako bat, Europako batazbestekoaren e, gainetik nabarmen ez eguneko gaita ameikako pisua dauka puzkun eta Europako bat azunean eguneko bakarrik bi herri daude pisu, industriaren pisua haundiagoa e, dutenak, ezta. Enpleguaren ikuspuntutik gipuzkun e, dauden amar e, sektore eta importantenetatik, enplegu gehien e, biltzen duten sektoretatik, ba, bi dira industriakoak eta gainontzeko e, gero, irugarrena da eraikuntza, beste bigarren sektorekoa baita, eta gainontzekoak, gainontzeko zazpiak zerbitzutakoak dira. Eta zerbitzu egi kionez, ba, e, zazpi hoietatik, ba, azpimarratzekoa da batzutan, e, sektore publikoaren garrantzia oso nabarmena dala. Adibidez, ba, eskuntza, administrazio publikoan oski eta osasuna ere bai. Eta sektore hauetan, normalean, ba, emakume asko biltzen da eta asko baita ere ikasketa, unibertsitate ikasketak dituztenak ere bai. Eh, desberdintasun lan-merkatuan dauden desberdintasunen inguruan, ba, sintesia da alde batetik eh, parte hartzea-merkatuan txikiagoa dela, gero dago e, segregazioa deitzen dana, hau da ez gaude sektore berdinetan, e, orokorrean, e, ba daude sektore asko orekatuak daudenak, baino oraindik ere ba daude sektore batzuk emakumezkoen presentzia oso altua dutenak eta beste batzuk ba gizonezkoenak, ezta. Gero orokorrean baita ere, orokorrean prekarietatea handiagoa izaten da eta soldatak e, bajuagoak azken ontatik abiatuta, hau da soldatetatik abiatuta, e, bueno, ohikoa izaten da soldatak eta aztertzea, ba, adibidez, e, enkuestetatik eta guk e, kasu hontan, ba, horrelako iturri hori eskura e, genuelako eta oso interesgarria iruditzen zaigulako, egin dugu azterketa, baino iturri fiskalak erabilita. Hmm? Eta hori e, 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 iturri fiskal hauetatik e, ateratzen dana da, e, erren, emakumeen eh, emakumen eh, lanagatik jasotzen dutena, dala gizonezkoena baino eguneko hogeita ba, juagoa, bai orduan aldea ba, ba, desentekoa da. E, azterketa egin bagenuke genuke hileroko soldatarekin aldea txikiagoa izango zen, eta ordukoa hartuko bagenuke txikiago e, txikiagoa izango da, baino hala ere e, nahiko, nahiko altua da. Ez atzo bertan, atera zen, horrelako estudio bat, ez, munduko foro ekonomikoak argitaratutakoa, eta horren arabera, ba, esaten da, ba, berdintasunera heltzeko soldatetan, ba, da ez dakizen bat urte pasabarko e, direla, ez, da asko hm, urte. Hau ere interesgarria da, gipuzkuko populazioa zatitzen badugu, amal zatitan errentaren arabera, ba, ikusten da gizonezkoen konzentrazioa gehien kobratzen duten taldeetan, ba, eh, nabarmen altua guadala. Eh, gizonezko ene hogeita bost daude bi azkenengo eh, taldeetan, eta berriz emakumen konzentrazioa asko saltuagoa guada eh, soldata bajuen eh, artean. Ez? Lehenengo bost taldetan, hau da, soldata bajua guak duten maiatan emakumezkoak gehien dira eta gainontzekoak gizonezkoak eh, dira e, eh, guak. Hemen, eh, ezberdintasun hauek gero ba, ondoriak dituzte baita ere ba, enplegua uzten denean, adibidez pentsioetan eta ere ba, aldea e, oso handia da. Hau da, bizitza laborala lagatzen denean eta ba, gero emakumezkoak ba, pentsio nabarmen ba, joagoak izaten dituzte eta baita ere langabezia gati jasotzen dutena eta ere ba, joagoa da. Ez? Pentsioen kasuan, Ba, uneko E, emakumeak jasotzen duten pentsioa e, median da gizonezkoen euneko iruro geta hmm? eta gero, bueno, ba, en desberdintasun horiek, soldaten desberdintasunak eta ba, oso gai komplikatua da, baino lotura estua du e, ba, beste desberdintasun ekonomiko klasikoekin. Ez da klasikoen artean, ba, daukaguna da dibidez, ba, jarduera eratasa, e, ba, juagoa da, eta kasu hontan arraia, e, gizonetan emakumen arteko e, arraia aldea da e, puntutakoa. Hmm? eta, bueno, ba ez dago aldea undirik e, eh, Europako batasunarekin eta, eta beste inguruko zeakin. Eta enpleguan ere, ba, arraia nabarmena da. Gipuzkunia am, amar, amar, puntutakoa da. Mm. E, bueno, zaiatzen gara baita ere, e, gero, bueno, gero adibidez e, interesgarra iruditu zaigu, ba, arraia, aldea ez gizon eta emakumeen arteko e, aldea nabarmena handitu egiten dala, e, ume bat e, dutenean, nabarmen bajuaagoa da eta bi edo e, ume gehiago dituztenean, ba raia nabarmen asko honditzen da. Beraz honek erakusten du, ba bizitza familiarren eta ematen diren aldaketak oraindik ere ba eragin difer, em, diferentea dutela emakumengan eta eta gizonengan. E, langabeziari kionez, bueno, aipatzekoa da, nik azpimarratuko nuke hemen ez dagoela perfil bakarra, toki batzutan gizonezkoen langabezi zerbait altuagoa da, hemen kasu hontan gipuzkun ba ez da apena zalderik, minu 0,1 batekoa da, eta bai azpimarratuko genuke, ba, estatuarekin konparatuta eta hobeto, nabarmen hobeto gaudela, eaen baino hobeto ere bai, hau da langabezi e, ba, joagoak dira, baino Europaren mm, kin konparatzen bagara, ba, e, okerrago gaude. Eta, bueno, hemen ikusten dugu baita ere lurraldeka, e, gipuzkun ere langabeziari da ba, alde handiak daudela. Bai, adibidez, ba, atentzioa ematen du, ba, arrasateren kasuan gizonezkoen langabezitasa. Nabarmen altuagoa da, eh askoz e, altuagoa eta berriz ba bade ba zean ba e, alderantzizkoa hartatzen da emakumezkoen langabezitaza nabarmen altuagoa da gizonena baino e, sektoren segregazioari dagokionez hemen guk ordenatu ditugu hogei adar eh emplegu geien sortzen duten hogei adarrak eta hauetatik sei E, dira induz, bigarren sektorekoak, industria eta eta gainontzekoak dira zerbitzutakoak. Ordu hemen ikusten da, zer, e, industrian gizonezkoak e, gehiengoa direla, e, gizonezkoen e, presentzia na, nagusia da, e, inor ez da horrekin, Eta, bueno, baina da horre horreire aldeak daude, segun eta zein dan sektorea. Adibidez, maskulinizatuena e, ere ikuntza sektorea da, horre emakumen e, porzentajea uneko da, eta berriz, ba, e, feminizatuena edo emakumen presentzia altuena duena da, ba, justo aurreko saioko bukaeran ipiniduen adibidea ez. Ba, kai ipinidu, ba, da, justo... E, ba hori eh janariekin eta darekin lot, e, lotutako industria. Zerbitzuetan ere e, orokorrean emakumezkoak gehiengoak dira sektore askotan, baina ez guztietan, bai? Eta hauen artean ere alde handiak daude, bai? Eh sektore feminizatua da ba, etxetako langileena, ez? Hau da, mm Ba, kontratatzen direnak e, etxean lan egiteko, umeak zaintzeko eta bat, badira ia euneko laro gaita gora emakumeak dira. Eta gero berriz, ba, emakumen presentzia txikiena duten sektoreak, badira ba, lehen e, eukidugun adibidekoa justo ez, ba, garraioena pesa adibidez, e, garraioena eta baita ere kotxeekin lotutako e, sektore ba, zalmen, kotxen salmenta eta konponketarena. Beraz, horre ere ba, aldeak ikusten dira. Eta normalean, sektore publikoak indarra handia duen e, sektoretan emakume asko dago, gipuzkun. Bai, hemen ikusten duguna da, emakume ezkoentzat, e, aukeratu ditugu zeintzu diren emakumezko entzat e, z, e, inpleguari okionez, e, amar e, importanteenak eta gizonezko entzako amar importanteenak. Orduan ikusten dana da, lehen bizi, e, emakumeak e, amarroietan konzentratzen dala eunek, emakumeen euneko irurogeita bederatzia. Eta berriz gizonen kasuan konzentrazio maia amarroietan e, sektore horietan da bajuagoa, eguneko berroita emezortzikoa. Honek esan nahi du, ba, e, gizonen enplegua diberzoagoa dala, desberdinagoa dala, gehiago banatzen dala, ez? Eta emakumeena konzentratuago e, dagoela. Bai, eta, bueno, ba, ba hauek dira. Hmm? Kusten hmm? bueno, ba, hostele eskuntza, emakumeen kasuan, osasuna, administrazio publikoa, eta ta, ta Eta, bueno, eh, gero eh, aurrera jarraituz, ba, eh, egoera laboralari dagokionez, ba, kontratu e, eh, gabeko, e, kontratu mugagabelik ez dutenen portzentajea emakumeen kasuan altuagoa da gizonena baino. Honek adierazten du nolabait ba, preka, egoera prekarioagoan e, daudela e, orokorrean. Bai, eta hau batez ere saiatu gara alden neurrean eta estadistikak eta uzten ziguten neurrean ba, gurutzatzen seksu aldagaia beste aldagai batzukin, eta ikusten da, ba, egoera hau, hau da, mugagaberi mu, e, kontratu mugagabea ez dutenen artean batez ere gazteak e, daudela, ezta. da? Gazteen egoera da batez ere prekarioa. Eta genero zezgoa bereziki nabarmena da hemen eta Europa mailan eta daia toki guztietan ba, partzialitatean bai, orduan partzialitatea, hau da, enplegu jardunaldi partzialeko enpleguak e, emakumen kontua dira. Europa mailan eta, eta baita hemen ere. Eta adibidez, ba, gipuzkun, e, gizonen euneko bostak egiten du e, lana lan eta emakumezkoen euneko hogeita laua. aldea nabarmena da. Orokorrean esan lehikeu ba, partzialitatearen eragina edo bai pisua gipuzkun txikiagoa dala ba, Europarekin alderatuta edo baita eae koarekin, baino alde txikiagoarekin. Bai. Eta partzialitateari dagokionez, kionez, emakumen kasuan, ba, gipuzkun, eragin handiena dauka partzialitatean E, hogeita hamar eta berrogeita lau urte bitarteko emakumeen artean. Bai? Orokorrean ba, or, izaten da baita ere umen garai hortan umeen ardura eh handia. Eta e, hemen ikusten duguna da ba, partzialean daudenen artean gehienak bai e, gizonen euneko 76 eta emakumeen berrogeita 55a udarritik gora nahiko luketela ordu gehiago e, lan egin. Bai, horrek adierazten du, ba, ez daudela konforme e, duten enplegu partzialarekin. E, nahiko lukete gehiago ordu gehiago lan egin, eta noski gehiago kobratu, bale? Eta, bueno, eta hau batez ere ematen da, ordu gehiago egine dituztenak, dira batez ere emakume gazteak. Ordu, bueno... Eta desberdintasun dauen atzean, esan dugun bezala, badago neurre handi baten denboraren erabilera diferentea. Bai? Egunak guztiontzat hogeita lau ordu ditu eta ordun e, denbora gehiago ematen badugu etxeko eta zaintza lanetan ba, gutxiago e, egiten da normalean e, merkatuan ez. Eta hau Ikusten da e, denbora hedabileaneren enkuesta guztiak erakusten dute, eta lehengo izean komendatudan bezala badatu datu asko e, daude batez ere eaen enkuesta aintzindaria izan dalako Estatu mailan eta horrelako enkuestatan. Eta horren ondorioz baita ere merkatuan e, egiten dan, e, lan horru gutxiago egiten duten normalean emakumeak gizonak baino. Gipuzkun, ba, hogeita meretzi gizonak eta hogeita mairu emakumeak. E, irugarren ardatzari dago kionez, irugarren ardatza erantzunkidetasuna, erantzunkidetasunarena da, kontziliazio arena, eta hemen e, beste lan batzuen artean, E, asigara enkuesta batekin, ez? Eta errun emaitza hauek dira provisionalak, meinbeineko emaitzak dira, eta, e, bueno, ba, prinsipioz e, aukeratu dira sektore batzuk, garrantzitsuak direna, arrazoi desberdinagatik e, gipuzkuko ekonomiaren tzat, eta e, e, sektore horietako enpresei zuzendu gara. Tako enkuesta izan da, e, telefono egin dira asko, eta online egiteko aukera ere e, izan dute, eta aukeratu dira hogei langileti gorako enpresak. Bai, oso txikietan ez duelako sentidoa handirik, Galdera oso simpleak egin dira, hogeita tamar bat galdera izan dira, maos minututan edo erantzuteko modukoak. Eta orain arte ditugun emaitzak dira eunda mezortzi enpresatakoak. Eta, bueno, e, gertatzen dena da, orain ez tala maitu. Beraz, hemen aurkeztuko ditugun emaitzak, esan dudan bezala eta rapikatzen dut, ba, e, benbeineko provisionalak dira. Eta behar bada bukaerakoak ba, diferenteak izan daitezke. Eta, ba, 2000 amaseiko urrian eginda. E, mm, dago kionez, ba, gehien enkuestatu dira batez ere metaleko enpresak, ez, muestra e, gehienak e, metalekoa dira eta bigarren e, sektore garrantzitsua da, komertzio eta hosteleritzakoak. E, ikusten duzuen bezala perfil, langileen perfila ere diferentea da bi sektore hauetan. E, batean e, perfil nahiko maskulinoa eta bestean... E, e, eh, emakumezko asko egiten dute lan. Orduan oraindik e, eh, maitzak provizionalak direnez eta bar, ba oraindik ez duguna egin da ez ditu aldagaiak eta gurutzatu. Beraz hemen lehen zera bat besterik eh, ez dugu emango. Hemen ikusten duguna da, e, eh, bueno, ga, ba, enpresa gehienak erritigora eh, hogei eta berrogei langile e, eh, dituzte hori eta berro hirien arteko langileko purua e, dute. Hau, e, honek esan nahi du, enpresa txikiak e, direla, eta, klaro, honek e, perfila ba, diferentea da. hemen aurkeztu diren esperientziak eta gaur badira, orokorrean bueno, nik entzun da, ditudan abintzat, enpresa handietakoak. ordun bueno, ba ez daki ze puntutara ino aplikagarriak izan daitezkeen ba, hemen aipatu eh, diren hain bat neurri, enpresa txikietan, ez da. Eta hunde hemen zortzi enpresa hauetan lan egiten dute zortzi e, mila eta zazpire inguru langilek, Eta langiletatik euneko iduro bat izonezkoa da, eta euneko gehiagetan ezortzi, e, gehiagetan e, emakumezkoak. Eta, bueno, galdetu e, zaie baita ere berdintasunari dagokionez berdintasunari buruzko hainbat galdera, eta ikusten da, ba, euneko amaseiak erantzun du ez daukatela emakumerik e, zuzendaritza e, postuetan eta ez dagoela e, emakumerik. Baino, askotan, ba, euneko E, hogeita mabostean, ba, emakumeen makumen presentzia, horrelako goimaiako postuetan eta, ba, eguneko eun, hogeita e, gorakoa da. Ba. Eta adinari dagokionez, ba, adina e, kokatzen da hogeita mar eta berrogei orte bitartean batez ere. Bueno, ez dago aldaundizik. Hemen, e, bueno, ikusten dana da, ba, Ikusi dugu, bueno, ba amatasun baimenak e, azken bi urtetan amatasun baimenak eh hartu dituztela enpresen euneko 36 amaseian, eta aitatasunarenak euneko 36koak eta beste zaintza familiarri dagokionez, ba eh euneko 32 amabiak erantzun dute, ba eukidutela dutela horrelako eh kasuak euki dituztela azken bi urtetan. Galdetzen zaionean, zaienean ia e, ba, horrelako kasuetan ordezkatzen dan e, ba, ez, baimena hartzen duena pertsona, ba, kasu gehienetan eguneko iduro gehi erantzuten dute ba, baietz e, ordezkatzen dutela, baina eguneko amaseiak ez, da, ez du ordezkatzen. E, Gero, e, eh, bueno, ba, galdetzen zaie baita ere, ba, berdintasun plana eta duten, edo protokolorik e, eh, akoso kasui eta aurra egiteko, eta berdintasun planak eta uneko emeretziak eh, baiezkoa bai eh, eman du, adibidez. E, eh, proposatu diren, hainbat neurrietatik, eh, enkuestan ba, berze motatako neurriak dituzten enpresetan eta zerrez, ba, adibidez ikusten da, ia enpresa danak, eguneko eh, larogeita marretik gora, eguneko larogeita amabostak, ba, esaten du langileak utzi dezaketela lanpostua, ba, zerbait gertatzen denean, eh, larri aldiren bat edo gertatzen denean etxean. Hori danetan ematen da, esedientziak herriak baino gehiago eta gero baita ere urrengoa garrantzian da malgutasuna ba oporraketan et, oporraketa antolatzeko. Eta gero berriz gutxien ez ez dutela apena zorrelakorik, ba erritik, enpresen erritik gorak erantzuten dute adibidez, ez dutela, e, ba, e, enpresatik kanpo etxean eta egiteko e, aukerarik ez dutela eskaintzen telelana edo hori ez dago bat ere garatuta eta ez da ere hemen kasu den baten, enpresaren baten kasuan aipatu da ba, lege, legeak esaten duena baino e, egun gehiago e, zehatzeko aukera ematen zaiela langilei, baino, baino guk e, ikusi dugunaren araberan kasu hontan ba ez dago horrelakorik enpresa txikiak dira baita ere, eta tabar. E, zerari buruz, zer e, pentsatzen duten kontziliazioa eta edo erantzukidetasunaren inguruan eta ba, esaten dute ja, ia inok ez du erantzun hori emakumen kontua danik. Pentsatzen dugu, ez dakit ola izango zanala ez, zaila da jakitea, baina orain dela amarre, amar urte edo galdera izan, egin izan bagenu, seguru asko portzentajea un asko saltuagoa izango zela. Beraz, e, gure impresioa da, baina aztertu behar dugu hobeto eta horrela, ba, diskurtsoan bentzat aurreratu dala. Ez hor, ba, zentzibilizazio, kampainak eta zerbaitetarako, bueno, ba, ematen du, ba, E, balio dutela. Baina bestalde hori e, sanarren gero asko erantzuten dute, e, beste galdera baten erantzuten dute, e, uste dutela, enpresa asko erantzuten dute, uste dutela dala asunto pribatua. Bai? Hau da, ez dala, mm, oraindik, e, ez dakit, e, bai? e, orgon. eta gero galdetzen zaienean ia zer iristen dioten abertzemotatako problemak edo zer e, suposatuko luken horrelako e, neurriak hartzea enpresaren tzat, ba de xente dute, e, uneko barro eta sortzi dute, ba e, kostu ekonomikoa suposatuko lukela. Ez hemen goizean esan da, ba inbertzioa dala eta oso interesgarria da, baina e, ba, honen arabera enpresa asko oraindik ikusten dute hori enpresarentzat kostu ekonomiko bat e, izan leikela eta ehuneko hogeita hamasiak hori bai etorkizunerako zera bat e, inbertzioa dela, e, erantzun e, dute. Eta bueno, galdetze, galdetu zaienean ia zen motatako problemak edo ze zailtasun e, zeintzu diren importanteenak horrelako neurriak antolatzeko orduan, ba, erantzuna izan da batez ere e, zera. E, antolakuntza arazoak e, e, ekartzen e, dituela. Eta hau, bueno, ba, e, seguru asko e, pentsatzen dugu ba, antolakuntza arazoak eta esan dudan bezala oraindik ez ditugu gurutzatu e, aldagai guzti hauek enpresan tamainuaren arabera eta baina pentsatzen dugu ba, seguru asko antolakuntza arazoak eta e, nabarmenagoak izango dira enpresa txikien kasuan. Orduan, ba, hau da, gu korain arte egin duguna. Hemendik horrera geratzen zaigu, ba, hausnarketa egitea eta gero ba, ba, proposamenak edo e, alko bagen ba, horrelako proposamen batzuk edo e, luzatu. Lana interesgarria da e, alde batetik e, momentua e, importantea da, esan dugun bezala, krisi garaian bizi gara eta horrun E, bueno, ba importantea da harreta ipintzea, krisi garaiak, e, garaia arriskutsuak dira eta berdintasunean atzera egiteko arriskua nabarmena izaten da. Orrun, bueno, ba gai hauetan harreta jartzea ikuspuntu horretatik momentu hontan oso interesgarria da eta interesgarria da baita ere gure ustez ze askotan erantzukidetasun gaietan eta eh aipatzen direnean beti aipatzen da ba, administrazio publikoaren ardura, da, zein dan administrazio publikoaren ardura, eta nabarmena da hori, e, baita ere zein dan familien eta ardura, eta hori ere e, bai, bale, baino ez da askotan alde batera uzten dira askotan sektore pribatua. Eta guk uste dugu horre ere ba, zea ipintzea fokoa, sektore pribatuaren arduran eta zerrein behar duten presa pribatuak eta ere ba oso, oso garrantzitsua dela. Mm? Beste